Ziur ikusi duzulaia da Euskal Baleazaleen inguruko bideoa ikusgelako historia saian. Eta jakingo duzu gure kostaldean beinola izatzen genituen balei Euskal Balea izena eman diegula. Ipar Atlantiko osoan zehar bizi ziren lehen, baina ia desagertzeraino eizatu ditugu. Baina hau ez da historia saia, hau gure arbasoak da eta gaur ikasiko dugu gizakion eta baleen arteko arbaso komun txikitik nola sortu diren inoizko animaliarik handienak. Orain arte egin dugun atzerako bidaian gero eta urrunagoko ahaideak biltzen joan gara. Gaurkoan orain arteko talderik anitzena bilduko dugu. Hain desberdinak euren artean, bi saiotan zatituko dugula. Orain dela 80 milioi urte inguru, orain dela 25 milioi amona inguru, dinosauroak jaun eta jabe zirenean, munduko kontinenteak zatitzen ari ziren. Iparraldean, Laurazia izeneko kontinentearen zatiak zuen. Ipar Amerika, Europa eta Asia, gutxi gora bera. Hegoaldean, Gondwana izeneko kontinentearenak. Hego Amerika, Afrika, Australia, India eta Antartika. Iparraldeko horretan, Laurasian, bizi zen gure eta baleen arteko arbaso komuna. Gaur egingo zatitsu baten antza eta tamaina zuen izaki txikia. Zientzialariek boreoeuteria deitu diote taldeari. Boreoeuteria. Zaila jartzen diate. Presta zaitez, izen arraro gehiago gotako ditut oraintxe. Baina lasai, irudiarekin ulertuko duzula uste dut. Alde batetik, Euarkontoglires deitzen den taldea dago. Primateak, olugoak, saguak eta untxiak biltze dituena. Orain arteko bideo guztiak talde horri buruzkoak izan dira. Bestetik, Laurasiateria dago edo Laurasiako ugaztunak. Gaur ezagutzen hasiko garenak. Taldearen aniztasuna handia dela esan dizuet. Eta zailkapena asko irauli da azken hamarkadan, genetikari esker. Laurasiateria barruko lehen taldea Eulipotifla da. Eulipotifla. Joder benetan, biologok, erraztu pixka bat gauzak. Talde horren barruan daude triku, zatitsu eta satorrak. Garai batean insektibora ditza zitzaien, baina izena ezen zuzena, beraz, orain izena raroagoa esleitu diegu. Beste taldea eskrotifera deitzen da, barrabil zorroa dutenak. Bere barruan daude kiropteroak, saguzar deitzen ditugun guztiak, eta ferungulatuak. Ferungulatu hitzak bi parte ditu adiegon. Alde batetik, ferae deitzen ditugunak. Hemen daude pangolinak eta karniboroak, baina hitz egingo dugu hurrengo atalean horiei buruz. Eta beste aldetik, ungulatu guztiak, hau da, apatxen gainean ibiltzen direnak. Apatxak oinekoak, ez apatxe leinua. Honaino bai, ungulatuak, apatxen gainean ibiltzen direnak, bi taldetan banatzen dira ere. Perizodaktiloak edo hatz kopuru bakoitiaren gainean ibiltzen direnak, eta artiodaktiloak edo hatz kopuru bikoitiaren gainean ibiltzen direnak. Ez da zenbat hatz dituzten baizik eta zenbat erabiltzen dituzten lurra ukitzeko. Hatz bakoitiko batzuk ezagutuko dituzu ziur. Errinozeroak eta tapirrak adibidez. 3 hatzen gainean ibiltzen direnak. Eta astoak edo zaldiak, erdiko hatzaren gainean soilik ibiltzen direnak. 3 eta 1 bakoitiak direnez, horiek perizodaktilo dira. Hatz kopuru bikoitiaren gainean dabiltzan artiodaktiloak ere asko ezagutuko dituzu. Gameluak, txerriak, hausnarkariak diren behi, jirafa edo oreinak. Guztiak ibiltzen dira euren 3. eta 4. hatzaren gainean. Ez arete galdu, ezta? Talde bakarra falta zaigu hatz kopuru bikoitia dutenekin amaitzeko. Hipopotamo eta baleena. Bai, baleena. Esango duzu, baleek ez dutela hankarik eta beraz zaila egiten zaigula jakitean nola izan daitezkeen apatx kopuru bikoitiaren gainean ibiltzen diren animalien parte. Gainera, baleen barrua zelkatzen ditugun bizardun baleak, Euskal Balea adibidez, eta hortzdun baleak, izurdeak edo orkak adibidez, haragijaleak dira. Eta apatxa duten aire gehienak belarjaleak dira. Sinisten zaila da, baina pista asko ditugu bertan zailkatzeko. Horrentxe ikusiko dugu bezala. Hasteko, mugimendua. Arrainek gorputza ezker eskuin mugitzen dute igeri egiteko, eta izatxa ere vertikala dute mugimendu horri laguntzeko. Baina baleek edo izurdeek gora eta bera mugitzen dute gorputza, eta izatxa horizontala dute. Baleen zein zaldien arbasoak korrika egiterakoan trosta egiten zuen, eta baleek mugimendu hori dute oraindik. Baleek aurreko hegaletan esku bat dute, bere 5 hatzekin. 3. eta 4. hatzak dira luzeenak, beste artiodaktiloetan bezala. Hau da, 2 hatzen gainean ibiliko balira bezala. Eta hankarik ez dutela esango duzu, baina bai, badituzte txikitxoak euren tamainarako eta gorputzaren barnean. Gaur egun atzeko hankak ia galdu dituzte, baina arbaso fosilak aurkitu ditugu.
pakizetuz adibidez, eta horiek oraindik hankak zituzten. Hanka horietan artiodaktilo guztiek partekatzen duten ezaugarri bazuten. Orpoan dagoen astragalo hezurrak artikulazio bikoitza zuen. Astragalo. Zenbat hitz ikasten ari zareten gaur, ezta? Eta pakizetuzaz ari garela. Orain dela 50 milioi urte bizi zen, aipatuko ditugun beste guztiak bezala. Orain Himalaiaren parte den Tetis ozeanoan. Eta jada hipopotamo zein baleen hainbat ezaugarri zituen, tartean barne belarriaren forma. Hala ere, oraindik azeri baten tamaina zuen eta lehorrian bizi zen denbora gehiena. Garaikidea da Indoius generoa, mapatxe baten tamainakoa, orojalea eta orain baten antzeko hankekin. Handi gutxira jada itsasoko bizitzarako moldatutako ambulocetus dugu. Itsasoan igaraba baten moduan igeri egiten zuena. Eta lehorrean itsaslehoi baten moduan mugitzen zena. Baina jada gizaki bat baino nabarmen handiagoa zen. Eta askoz pisutsuagoa. Handiagoa bilakatzeko joera hori etengabea izan zen zetazioetan. Balea urdina da munduko animaliarik handiena, naiz eta mikroskopikoa den plantona iragazteari esker bizirauten duen. Itsasoko narrasti erraldoian desagerpenaren ostean, elikagaiz beteriko itsasoan elikatzen hasi ziren arbasoak. Tamaina handiak erraztu dezake bide hori. Distantzia handiagoetan mugi daitezke, ur gehiago irentsi edo animaliak errazago izatu. Gainera, ugaztun guztia bezala odol berokoak dira eta urotzetan handiago izateak bero galera murrizten du. Azkenik, flotatzen grabitatearen indarra kenduta ez dira behar hanka sendoak gorputz erraldoi bati eusteko. Baleak libre ziren behar zuten bezain beste hazteko eta euren hatzak pixkanaka galtzeko. Hau gure arbasoa da eta ikusgelan zaude. Gustatu bazaizu, arpidetu eta eman like. Hurren arte!